Gracias, profesor.
Herriko honenekin hasiko gea. Zumarrako kideren bat eukiduten 3 bikoten arten ongien sailkatutakoek 125 euro eta garaikurra jasoko dituzte. Zeintzuk izan dien? Eneko Galdosto, Aiane Vicente, Mikel eta Mikel Serrano alkatea eta Mikel Elgarresta, Zumardiko kidea, garaikurrak eta dirusaria ematen. Zorionak parte hartu dezuen 3 bikotei, dandanoi. 3. gelditu dira, Iker Sanz eta Lierni Kamio, Lezo eta Bilabonakoak. Mikel Elgarresta, sari emaile. Bigarren saria lortu dutenak, Ame Txamubieta eta Maialen Aldaldu, Azpeititik etorri dira. Eunda 50 euro jasoko dituzte Mikel Serrano alkatearen eskutik. Eunda 75 euro, txapela, zapia eta garaikur bana. Aurtengo Zumarrako dantza libre txapelketako irabazle, Jon Ibarguren eta Idoia Besada, Azpeiti eta Lezokoa. Idoiari zapia jarriko dio Mikel Serranok, Joni txapela Mikel Elgarrestak, zorionak, musuak, garaikur bana, eta sobra ere bai, datorren urten bueltatzera animatzen baldin badia. Eta txapelketa honekin bukatu beharko dugu,